urtean txirrindula klubaren, Amurriko txirrindula klubaren 50 urte hurrena zen, eta zeinbait ekintza zeuden planteatuta egin ahal izateko. Eta pasan urtean COVID-aren asuntuaren gatik ezin genuen SBC egin, eta aurten utzi digute azkenean rotonda honetan egin dugun ekintza hau egitea, eta gero beste ekintza izan da hori. Zinta mozterakoan klubeko eskoletako 2 txirrindulari, neska bat eta mutil bat, zinta mozketan egotea ere.